Barkatuko diazue, baina bigarren txanda honetan Gasteizen zentratu nahi nuen diskursoa pixka bat. Gasteizen ari delako PP okupazioaren kanpaina hau bereziki sutsuki egiten. Aspalditik gainera, alkatetza galdu zutenetik hain zuzen ere. Egia da azken boladako sinadura bilketa ez daudela bakarrik Gasteizen egiten ari, Bilbon, Donostian, Portugaleten edo Irunen ere egiten ari dira, baina Gasteizen aspalditik ari dira okupazioaren mamua astintzen, Alonsoren eta Marotoren garaien nostalgia sentitzen dutelako agian. Bide batez, kanpaina horretan, ari dira 3 urteko espetxe zigorrak eskatzen okupentzat. Eta hori astakeria bat da. Inondik inora, allanamientoak, ez direnak usurpazioarekin nahaztu behar, lehen esan dudan bezala, 2 urteko zigorrak dauzkanean. Baina tira, haiek jakingo dute, helburu dute alarma sortzea eta horretan dihardute. Baina Gasteizen okupazioak gutxi dira, eta dauden gutxi hoietan, PPek ardura nahiko zuzenak dauzka. Gutxi baino oso gutxi dira, Araba osoan, soilik 20 etxe bizitza okupatu ziren 2019an. Berriz ere, kongresoak berriki emandako datuei jaramonik egiten. Alegia, hutsaren hurrengoa. Eta jasotzen diren okupazioak gainera, jatorri argi bat daukate Gasteizen. PPek urtetan eta bereziki Alfonso Alonsoren garaian gidatutako politika urbanistiko espekulatzaileak. Hainbestetan aipatzen dituzten Errekaleor eta Olarizu auzoetako okupazioak ez dira ezerezetik sortu. Jatorrian, hiri eraberritze batzuk daude, nire ustez, ez zeudenak gaizki planteatuta. Baina kontua da, nahaztu direla, edo elkartu direla, etxe bizitza eskaintza demaseko batekin. Zeren eta Gasteizko 2000ko plan orokor desarrollistan, Alfonso Alonso erditu zuena, 60.000 etxe bizitza berri planifikatu ziren. Oraindik falta dira 30.000 eraikitzeko. Aipatzen ari naizen gauza Gasteizkoak dira, baina uste dut neurri askotan, igual beste proportzio batean, beste leku askotara, Euskal Herriko beste leku askotara eraman daitezkela. Eta esan behar da, Errekaleorreko okupazioa Marotoren garaian egin zela. Beraz, ez da ulertzen orain, oposizioan daudenean, gai hau hainbeste esageratzea eta astintzea. Hobe lukete, etxe hutsak mobilizatzeko eta merkaturatzeko politikak aurkeztuko balituzte. EH Bildutik hori egiten saiatzen ari gara. Guk uste dugu, ez bakarrik Gasteizen, Euskal Autonomia Erkidego osoan, okupazioaren arazoan ez dela simplifikatu behar, eta politika sendoak hartu behar direla, bazterketa sozialeko egoerei erantzun integralak emateko, etxe bizitza sozialen eskaintza kopurua handitzeko, besteak beste, etxe hutsen aurka borrokatuz. Eta noski, etxe bizitzaren prezioa nolabait mugatu behar dela. Eta horregatik jarri dugu maigainean alokairu prezioak mugatzeko lege proposamen bat. Gai honetarako ere oso lagungarria izango litzatekela uste duguna. Bukatzeko eskerrak ematea Eneko Anduezari, erdibideko honetara iristeko jarreragatik, eta berari esatea, espero dugula, gai honekin hainbeste lotura daukan alokairuak mugatzeko lege horren eztabaidara ere jarrera eraikitzaile horrekin gerturatzea. Eta Berasaluze andereari, esatea baita ere posten nauela EAJ erdibideko honetan aurkitzea, eta ez duela egun batzuk Gasteizko alkatea aurkitu genuen tokian, alegia neguaren atarian okupatutako etxe bizitza batzuk eraisten Olarizu auzoan. Atzean inolako hirigintza planik aprobatuta eduki gabe, eta azaldu gabe segertatuko den bertan bizi diren pertsonekin. Beraz, espero dugu aurrerantzean jarraibidea ez izatea Olarizuko hori, baizik eta erdibideko honetan lortu ditugun neurri eraikitzaileak.